Gartzea, jokalari hauek, bai? Errealko, eskertzen diogu, ekolri izatea. Horren egingo ditugu, esatu dituze? Bai! Hirugarren mailan esatu dituzu bandera? Zer egingo dugu? Zuk, maneka? Venga, Bueno, zuei gustatzen zuen jolazteak, azkenen dana laguna beha, dana azkenen ondo pasatzeko gero, nik uste gero gustatzen zuen moduan, azken aldean gelatinekin jolaztean zara, hori behar, beste leku baten, baina behar ondo pasatzen gustatzen zuen. Zergatik horretzen dizuten eski gutxiago. Azkenen, jakin bada bai, telebistan eta komunikabietan gutxiago agertzen gara, eta hori egin bai, eta azkenen diru gehien ematen gara, telebista bai aldizkaria eta orduan azkenen horrek diru gehiago mugitzen duenean, muzien aldetik mugitzen du gehiagoa, orduan hori azkenen notatzeak gero bai baten edo. ¿Dónde colocan tu programa? Bueno, guardión, guk porkezante txikira dikola zeula, finitza bai, itxasotik bai, eta, bueno, bazio ezela hasi ginen, hasi nintzen nire bai, ikastolan jolazten, atxien amitan, lagunekin, eskolaz kanpo, eta bueno, ikastolako taldean hasi nintzen nire bai, hori batzen. Astean zenbat ordenatzen dituzu? Gu normalen astean bakarrik iguratzen dugu, egunero tratzen dugu, egun partiba, suposatzen hauek, guztiera bera. Bai, antzeko, azpian normalean egunien goizaldetan entrenatzen dugu, entrenatuak zelainean gaudena, ordutarri bat izaten dira, eta parte gimnasioan lan egiten dugu. Hau egila dudaran, temporada zeberdikan horretu dugu izan dugula, bai, goizarratzen dugu egiak pixkate guztirako entrenatu gogorra bakiten, baina gero guztian zehar egila da entrenatuak ez dira hain luzeak izaten. Azkenean konprizaigu azte dutara freska jatzea, partutako ondoteko, eta azkenean zeharrak egin entrenatu ezkero bakaso azte dutuen gero, kapita egizte bat gara, ez da konbeni horiek, orduan, etxe tartotan nintzen. Nio ez da ordu beto bi orduko lana ez da, sondana asko sokoa dela, eta sakrifizio asko behar dula, eta Azkenean eta guduren zaindu bat gara, zintxarago nebenetan alde hartuko duzera ikutzen eta gara azkenean urramundu bakitzen gano dut azkenean hori bai zaintze hori bai garrantzea. Zer ikasi duzue? Zer ikasi dugu? Bueno, nire kasun, batxilleroak atera nuz. Bilan oso gaztea ezin ditzala horren taldeakin entrenamendu egiten. Ja, mazazki urte gina guzetik entrenatzen duen. 14 urtetik alde bai rigora jortzen dizitak bi urte kanpo bizitzen nintzen. Urgun dela etxekutala horren kanpo adinbertzan dut. Eta gila, ez da salteak zumatzu duti ikastola juteko, batxileko artea behatzeko nahiko kaskau jarri nintzala, baina ere gurasoak. Eta bigarren batxilekoa 2 urteetan edo atean nun, pixan eta bezitulako helarako atera nun, eta Negazioa horren kurtzez entatzen zen, negazioa kurtzez klasek egitzen dut, ni magisteritza ikatzen dauke, sekretatuzko espezialitatea. Ondino da hori. Ondino nahi zain. Eta bueno, bain, eta holaren ikakatzen dut, baina hori ikatzen dago, eta hori zimaitzen dutzen. Zenbat urtetik hartzatu nintzen horrela jolazten? Ni azintzen, 16 urtetik, realean. Futbol mundua gogorra da zuentzat? Bueno, gogorra dedikazioa asko bertula, eta gauza gogorrak edo exigendia baditula, baina ez talde privilegiatu batzu dela, ez? Gustatzen egun kiroletik apizigalako, gustatzen egun kirola iterako lako egunero, baina
bila, bai eman berezula, kontroletik bizi nahi badezu, bizi modu nahiko exigente bat ez, eta segurazki gure lagunek egin ditzaketen gauza asko guk ez ditugu izan gaztegean bitartean, baina pentsatu eta jakin da, privilegiatu batzu gehala, kontroletik bizi galako gure dakorlako formulea jolaztea jutia, baina du dira behar implikatzeitu esango bizi modu gogor bat, baina desberdin bat eta exigente bat eramatera. Lehenengo partidan? Hori egin izartu. Mira, saurreneko gole bat arreba egondo, normalengo nik ez dartzen, eta horrek galdera horretzat igual behar bezango da. Nik aurreneko mailan jokatu partidua, hori sortut egin jokatu, eta horren lortu, baina bigarren partiduak egia sartu dula. Egon nahi baixka sartu. Zergatik duten eskaketa multilo batera jolazterik? Aukera da, ez izan liteke, beti garen urte zeneak ez ote batean jolaztuko. Ere batzu jarrizkio eta denok talde niztuak inezkio, eta kaso aukera bada, eta jende bat zira zurtutu zalde, baina zeratik ez? Txikitatik anola jolazte dugu, ezta? Errakirotik hori amate bat dutzea ez da gora, kaso batuko dugu. Itxonetan ila bateaz batuko dugu, ez zuek kaso, talde batean batuko dugu. Zein izan zen errealeko lehenengo ekipua? Ja, zeruna behatzen sortu zen, aurreneko taldea, eta hango taldeko giren neskoak, eta ikusi eta eginak. Ni bat emak ezagutzen neskenuen, baina... Hamar urte izan zen, hamar urte sortu zara, eta baten bat nik ere urte ezagutzen. Horrek urten kapitanean ikusten zela, hori izan entzuna zoi aziratzika egon zuen, eta horrek urten. Nola pasatu zen noen urte bat eta egin natura gotzunean? Bueno, gogorra da ez. Azkenean egunero entrenatzen gaude, juguea jolazteko, juguetak disfrutatzeko, eta horrek denbora zenean juguletik kanpo, eta ere seipen ez. Jugule jugatzen, guztatutik sentatzen zariztarako alde bat eta besta, eta ez dezulako lortzen sentatzea ez. Kirofana ez da izan izan zen, kirofako ditut. Eta aurrera zuen zela ez zela rekuperatzen, gogorra egiten da, baina zorionez rekuperatu naiz. Oso garbi neukan realian jokatzea eta anetan jokatzea eta kamitu da eta jolaztia niretzako oso erakargarrian gauza da dela eta horregatik bakarrik apaitzan saiatu errula errekuperatzen da jokatzen ez. Bidea oso zaila izan, ikusten emaitza eta premioa oso ona dela, ez erralak jokatzea lortu den eta azkenen talde atziko parte egin izan, egin zitan lanzak dudak dituzula. Bakoitza bere estimuaren bat egin, baina zelatik kanpo azkenen ikuste lagunak ikutzak ikusten ikusi zelaian egoten azkenen ni gauzketari ez nire ikuadrian beste talde baten jokatu diren pertsona eta horregatik gero zelatik kanpo sozeratzea jotenearen futbola zapata beste zozeratzen. Azkenen euskera zentratzen bakarrik futbolez. Azkenen lagunak bai nizuposatzez bakoitza eskola ontako unia haueko danak egoten zatela batzuk gero futbolzeatela talde batera jolaztea eta beste batzuk besteatzea. Horrek ez esan nahi gehiago elkarrekin ezin duzula jolaztu. Handi bakatik gainera batzuk atletik bere bat direla, baina laguna zen. Beste gauza da, gero zelaien kontra jokatzeko zinen bakoitza argi dago, nahiko gula bera irabaztea, baina behin partidua bukauta, zerratik ez dira elkarrekin jolaztea. Ni nire golak sartu ezkero, bian behin behar zartzen eta zertzen ere kontinua. Alde batetik kirola gustatzen
zuen adinak ekanean, kirol bilatu ditun, eskupelotan, eskuardodea, futbola, egizkian gehien bat, gehien entzatizkian kirolak, eta urte guztitzea kirol horiek disfrutatzen dut egia egunero baina bila da horreak zazen bezala irabaki garratu gara eskala, betzatzen kirol batekin serio jarraitzeko, jarraitzeko, azkenean azteburu daki egun bagarrian dazak, ezin dugu lau partido prolaziko, pelotan eskolegiak futbolian, eta azkenean futboletik gauzeratu nun, bezalako behin zukenean. Baina hori ezan errezen izan, ze bidatzen eskolegiak izugarri disfrutatzen nula, eta operatu gara zen, eta medikatzen dut egin zuzean kirolazena. Anoetan jokatu altuzu ezeturan? Bekazun, bati Euskal Selezioan jokakula partidu bat, baina zehara ni behintzate hona izanetik ez dugu jokau, eta horako horrenik ez dago zetu bat ez. Eta zer bati ez duzu ez zuek ere arreta jokatzen? Hori galdera, hola, bai. Suposate eta azkenen hori bai jendeak, indar gehiago sartzeuen bakigu azkenen gure lana egunero barregula, eta azkenen olako zer gertatzen bada, pozik, ez dago problemai, baina hori ja ez dago gure esku. Zer izan zen zuen futbol lehenengo taldea? Neria Ugarre ikastola, Musurroien ikastola jokelizan, Ugarre gira, eta zuen adinen hasi izan ikastolako taldeakin jolazten, eta futbolazioa ginen dukiletzera dola, eta horren guztia ikastolako taldeakin, eta elakoakin eta joreiakin. Nire gaztezekoa entreneko, gaztezen realetan baino lehen gaztezen izan naiz, eta han ikastola medaiak izan, ikastola, eta horretzen izan ditugu taldean. Presekzioan dukitzen? 2005ko abenduak 30-ean. Zer izan zen zer? Esan dut dudan? Bai, Real Madrid sortekan kontra eta Brasilia, eta horrela, Nezik hasiko txilenarik egiten? Txilenetan? Ez dakit handi badaketen, Zizkazun nire txilena asko egiten ikusi. Hori pixkanak ikasten da, eta dute baita zizkazatela txilenak egiten, bakit errepotatzen eta... Eta futbolari profesionala izan nahi zen. Etxatzen zaila da txikitan pentsatzen notian futbolari profesionala izatea, ez? Zuen futbolari profesionala izatea pentsatzen izatea? Gehiena bai. Hemen galdetzen bat duzte izan nahi duten gehienak, Etxatzen egiko zuela, banetan jolazte gogua, raraki jolazte gogua, kamura puntiako gogua, jolaztea, ez da beti realitatea. Oier, zer galdetu nahi ez du? Iko eta maika urte. Hogeita maika eta hogeita sei. Jarraitzen zuberekin harreman bat. Bai, berak egiten zen ez dela espalditzen behakin, baina guain dudaran badazkau eskontza batzuk eta seguru etorriko dala, eta etxatu bat talde hartik amestatean jutania lehen etxatzuk esan duna, laguna izaten jarrain zegoela, azkenean zure lagun bat juten bada baizki ikastola batean, ez da ere lagun izango, ez zuberekin jolazten jarraituko. Gure kasko berdina da, nik azkenean mazkarten ere talde digan kanpo dauden taldekide asko, taldeekin oporretan juten naiz, edo behatzen izan batzeko, zitzak jarraitzen du, ez da bakarrikan futbolatzen. Ba, asko portako eta bat jokalari oso madalako, baina, bila donostiara da, eta seguru behar ikatuko dela, ikusko dela, martzan ikusiko dela, hori jarraituko dela, Nire kasuna ikortua dauket, gaztizikoa izan da nire familia alabekikoa da. Ez da katzere urriterik, baina, azkenen ikusita
ala eseko baiala, realeko pixka baia bere alaba realeko batzulak azken eta nire kasun bai, etxia beti izan gara errealekoak, ni txikitan aitak ikutzen eta gure ikutzea lagun batzukin, nintzen sozillo, txikik amintzat, baina gau errealeko gaizin dut, txikitatik beti errealeko zen. Algo galdera bat, zer ondo egiten dut euskeraz, ezta? Guri nire batzutan kostatzen zaigula eta egiten da, galdetu gari itzegiten alda errealean euskeraz, zegoen artean, saiakerak egiten dituzue, guk hemen pila bat egiten ditu, euskeraz egiteko da, ezta? Zer egiten dituzue? gure kasun, ni hori realizatu izanen danak euskeraz egiten, eta mandaz ezkiduten xalak edo danak euskeraz izaten izatuzean. Oain, diferentzia da, gerozta kanpoko zentzen egitortzea, orduan azkenen euskera hori, bai, zeiatzea euskera egiten euskera egiten, baina jakin barra dutaztu da, zeo zer talde osoan izan behar behar ateraz izan behar duzula jendea badolako euskera zentakena. Orduan, zeiatzea hori bai, euskera zentakena euskera zentakena ahalik eta hartzela hori, komo sentitzeko, baina gero bai, konturatu batzera da hola jendea ezakila, orduan dira orokorrean entrenatze eta hola entrenatze egin bat dut. Pero ez dakien ari erakutzik Bueno, zuen, zer, nagoetan izan duzkan zer Bai, hori zailago izan dugu. ez dintza, guk euskaraz asko egiten dut. Oa baina inoiz baino gehiago, trantzaileare hori jo da, bigarren asko egiteko da, gotendia duzu eta konbeno dago euskara estilea bestu bainoz, jak egin dut etxetik ikatzen euskara, gure gotasun egin euskara gaitzen dut, baina bilatzen eskatu bezala, bazala bat egirateko beratzen, bai gaztelanian, solidezez, o intzenatenak, baina normalian gure arten da euskaldun horretan. Ez da euskaraz zitu da, eta alazatzen, naturalki euskaraz atatzen dut eta zorionez. Hola, jarraitu, dekari. Norekin eramaten zarete hoberen taldean? Azkenen, beti dago harreman igual batekin harreman gehiago gaztera horrez, baina nik uste lokurren talde bat ondo juteko nik uste azkenen danon arteko harreman hau izatea garrantzitsu bat da. Taldekin artean harremana txarra bat dago batekin zio zer gertatzen bat azkenen hori da gero zelaian ikusitzea. Eta hori beraz, azkenen pentsa batekin denok helburu berdin hartzaula, denok nahi dugula parti bat irabaztea, eta azkenen gerozta horrekien erabaten babea maitzako da bat izango dira. Hori guri gertatzen zaigu, Geran eta zemat hobeto eraman, gehiago ikasi eta hobeto pasatu da, ezta? Eta lan gehiago egiten dugu. Beira, errealitatea igual ere berdin gertatzen. Gure kasunde bai, suertez pepila da makite errealian, eta hain talde gehiagoki hasieratik garrantzan ez. Bai komiletatikan, bai sanzetikan, orduan askoki, ez dakit 15 urteko harremana dakat, kuadrillako jendeek baino askoz denbora gehiago pasatzen orduan gure artean sortzen den harremana, ja kuadrillako bat gehiago bezala da, eta egia da oso ambiente hona dakauta talde barrun, bestelde barrun, kanputik etortzen dian jokalari asko zehitu sartzeko gure zirkulu hortan eta egia asko nabaritzen dela, gure lotasunean eta gero partidu giratzeko puntu bai. Mira, esaten dut. Lehenengo gola? Nik sartu lehenengo gola, lehen osatzen bezala bigarren partidu eta izan zen 2005ko maiatzean gola. Zuen mezua esatea? Maiatzen zen jatzen. Datatzea zertakit, baina lehena uste gol bat egiten dut, baina horrela zertakit. Hori, azkenen, eskola kirolean ezin ditzanen, eskola bertan, eskola kirolean igual egia da kirola baino edo egiten da, baina horrein nik ez dago dute zuen adina, zaztua, zek zaztu dut. Zein da zuen idoloa?
batzen joan, eta aukera egin behak ikuazteko eta behak aldagela konpartitzeko ez. Etako ametxe izan da, aitakin eskutik mandan eta jutetik gau, pasan izan behak aldagela neotea eta behizat da horre politia eta berzi izan da. Moia tortzea? Ondo, txaketa bat izan zen, oso jokalari gona da, zinean zenbat eta jokalari hobiak euki, gustatu edo, badaki kompetizion dira daula, eta gutxe guri guztu esan dutazio, orduan, bueno, bat gehiago ongi hori izan zen eta mundu dut ez dut laguntzen. Kapitan bezala norma ikusten Oantxo ertan bigarren pakitan joan nien, así que tokatuko zari izatu larrona izan dira. Baina, horre bila zen, Eta zer baldintza betera ditu kapitan batek? baldintzak, ez dago baldintza egirazita ez. Uste bat zuzan, veteran hogeanak hartzen du papel hori, beste batzutan akaso presidentziako entrenatzaileak operatu dute. Ez dago funtzionatzeko era bakar bat, esatzen, ikusaia handia dela, baldintza batzuk bete behar ditula, baina ez dago inoko paperetan idatzita ze pauso jarretu dut. Txikitan gustatzen zizaitu futbola. Bai, azkenen nahi eta norarenean azkentzean idoloa baino gehiago praktikatzen. Gero azkenen zero esan duen Manuelek, gero azkenen entzena momentu bat aukeratu hartzula kirol baten egoetzen egitzeko. Orduan azkenen erlazionaren nahiko gara egiten futbolen hartu nahi dula eta izan dizkena azkentzen. Realidad es ahí para estoy cámara lo que Txikitan nola bizi izan zenuen futbolari izatea? Ella, atzean izan zaura futbolen ikutzen neska bakarretarikoan izala, hori egia da. Baina nire kazun ez dut euki arazoriko askotan egon den arazoa non mutilak ez zuten gai neskek haiekin jolaztea. Nire kazun hori ez dut bizi, ez dut nire eskola mertan deitzat ez dut arazorik egin, nire beti modu zarte hortatik oso integratu egon naiz futbolen ibiltzeko, baina bueno, azkenen nire ustez denok aukera berdina futbolen ibiltzeko, ez dugu egon behar ezberditzen bai neska, bai mutil izateaz, azkenen kirol bat da, non edozeinek pratikatu dezakeen, bai futbola, bai eskubaloia, bai edozein kirol. Orduan, azkenen ibiltzeana bai mutilatzea, bai neskatzea, kirolau bai kirolez, azkenen eskotuzun dena merezimek alde hortan ibiltzeko. Orduan, nahi bau pertsona mutil batek dantzan ibiltzea, dantzan ibilikoa, neskak nahi bau futbolen ibiltzea ibilidea da. Azkenen norberan egiteko aukera ez dago problemaik. Gero, jendeak hortan ibiltzea, ez dut hau mutilentzako, hau nesketzako da, ez dut uste hori pena merezimenik. Azkenen behar dut bada, danok nahi duguna ibiltzea, danok kirol bat, norberak nahi duen kirola praktikatzea, eta azkenen ez ibiltzea gauza bat ezberdin. Etxean nola guztute txikitan futbolari izatea? Nire guraso gaztenak futbola gustatzen dute, nire izuzetek arazorik ezen nik esan duaren futbolen egin nahi dutela arazorik ez diatek ezitin. Nire guraso ondo hartzen dute betianik jakitinde futbola gustatzen mazaizu eta hori da zure guztua egitzetzean kirola hori nahi baiazu hori iteko eta eskari ditia zemaneko. Hori ikusten da, beste guztiak egin duzuela galdera beraz, bera egin mango dugu. Nanda, agian zerbait esan nahi dugute? Zerbait esan nahi guztue? Pero ya esan duzu ia dara. egiten esan dut, nik ez da egin. Aurko bintzat kirol partetik da, kirolien jungo pasatzeko, ez jartzeko ningo luzeri, eta batean arretan jolaztu horrazue. Jolaztuko zuela, baina jungo pasatzeko kirolian, bai futbolian, bai eskualolian, bai pelotan, esan dut bezala, nik txikitan dantza egiten nuen, euskal dantza egiten ditzan, bila gauzak
Entrenamenduak egin egin. Danetik egin, etxean sofak egin egin. Begira, atxalo bat ez da.